Kriston poza, egia esan ikustea Ibaika hor mantendu dela urte guzti horietan, esan nahi du jende asko lana ondo egin duela, eta niretzat kriston poza. Arraunak eman dit bizi modu bat, lagunak, ez dakit momentu polit asko, nire burua ezagutzeko tresna bat, hazteko, ez dakit, bizitzari begira ere ez, nola aurre egin gauzei edo, ez dakit, borrokarako grin hori ere nik uste lortzen dela, eta talde lana, eta ez dakit, gauza asko, balore asko, bai. Gauza askotan, eske hasteko hori 2008an usteet izan zela lehenengo kontxa emakumezkoena, ni Arraunean hasi nintzenean ez nuen imaginatu ere egiten emakumezkoak kontxan egon zitezkenik, traineruan egon gintezkenik. Gaur egungo gaztea ja Arraunean hasten dira horretan pentsatuz. Asko aldatu da, 2018an uste berdindu zirela kontxako sariak gizonezkoen sarietara. Beti hori, desberdintasun asko, diru edo baldintza aldetik, prestigio aldetik, ez dakit. Bai, Arantzatxoa hor dago, denborarekin ikasten duzu baloratzen, lortu duzun guztia, eta pozik egoten lortu duzun guztiarekin, eta ikusten, ez dugu lortu irabaztea, baina kirolari mailan hortxe maila horretan ginen, eta kristona da, baina Arantza beti gelditzen da. Eske kriston aldaketa eman da, eta bai, hasierako urtetatik, hori, gu batelak egiten genitzun, eta batelak bale guztientzat bezala, baina traineriak hasi zianean emakumezkoak egiten, ziren Euskadiko txapelketa ospatzen ziren, eta ez ziren ez da medaiarik egiten emakumezkoentzat. Eta orduan, bai, asko aldatu da, baina gero telebistarekin, diputazioak eta sartu zian bultzatzea emakumeen kirola, eta hor aldaketa desente eman zen. Ez dut inoiz pentsatu hori edo erreferente naizenik, ni etortzen naiz gustatzen zaiten zerbait egitea, gustatzen zaitelako, eta horrela bizitu beti, eta ez dakit. Bai, nik uste hori Euskotren Liga mantentze horrek, telebistan egote horrek, mediotan, bai, azkenan ematen dizu ikusgarritasun bat, eta horrek erakartzen du jendea. 2017an Euskadiko txapelketa irabazi genuenean, traineruena, eta Harrera udaletxean eta justo horeretako jaia zian, eta momentu hori eske asko ditut, egia esan, bai. Kontxa irabazteko ginean, da irabazi ez genunean ere, eta udaletxea ireki ziguten, eta hor ere kriston momentu emotiboak izan zian, oso politak. Ezakit, bateletan ere Espainiko txapelketa irabazi genunean, bai, momentu polita asko. Ez daukat argi, azkenean urte asko hori nire bizi modua izan da, eta egunerokotasunean hor sartuta, orain sentitzen dut behar detela pixka bat, igual distantzia txiki bat hartu denbora batez, eta ikusi gorputzak eta buruak zer eskatzen didaten, eta ez dakit.